EITB komunikazio taldearekin egin dugun proiektua izan da bertako zenbat lan taldeen lan prozesuen hobetzea. Egin dugu lan Eskola Politeknikoarekin eta iraun du proiektu honek 2 urte. Bertan, 2 hurbilketa egin dugu, ezta? Batetik, Eskola Politeknikoak ekarri du, Eskola Politeknikoaren ekarpena izenda lan prozesuen diseinuen gaineko jakintza, eta zelabait guk gure ekarpena zan komunikazioaren esparruaren ezagutza eta komunikazio esparruaren lan prozeso jakinen gaineko jakintza, ezta? EITBko 5 taldeekin egin dugu lan, albisteekin, kirolak departamentuarekin, gazteen produktuak gaztei zuzendutako produktuak sortzen duten taldiekin, umen produktua sortzen dituzten taldeekin eta arreta zerbitzuarekin. Gure sozietate eta arlo ezberdinetako jendea batu zen, eta batzutan genukan helburua etzan oso erraza nolabait, eta lortu zuten nolabait pertsona ezberdinen ikuspegi ezberdinak jasotzea eta hoiekin prozesu bakar bat irudikatzea. Helburu komuna, zeintzu ziren helburua. Hau da, honela lan egiten dut gaur egun, honela lan egin nahi dut hemendik aurrera, eta hau ondo egite ari garen edo ez jakiteko, helburu hauek ditugu eta helburu horien barruan adierazle bat. Guretzat bereziki oso importante izan zen, bat, euskaraz dinamika guztiak egin ahal izatea, eta 2, ez bakarrik ikus-entzunezko komunikazioan adituak izatea, baizik eta Euskal Irrati Telebistaren unibertsoa ere ezagutzea.